Santa Cruz apaiza oso mitikoa, hirugarren karlistakoa, hemen ere beste apaiz bat, bandiduekaz, bidearen ertzian, enboska bat egiteko. Hemen Katalunian apaizak, da Dios Patria Rey karlista ejertzitu bat. Baina hankasartze bat egin da bez, hemen bigarren karlistakoak direla irudiagoak esaten da, baina ez, hori txarto zen da, hau. Hirugarrena da, Mikel, zeu da karlistakoak diez irudiek. Karlistek beraiek hiru gerrataz hitz egiten dute, eta egia da oso zabaldua dagoela. Euskal Herrian bi bakarrik gertatu ziren, bigarrena deitzen duten hori 1806 bitartean gertatu zen, eta Katalunian gertatu zen. Baina historigile serioenek ere nik uste Jordi Kanalak adibidez aipatzen du gehiegi esatea dela bigarren horri gerra izena ematea. Aipatu dezakegu edo esan dezakegu altxamendu karlista eta garrantzitsua izan zela, baina gerra ja pixkatitz potoloa dela. Eta benetazko gerrak izan zirela 1833-40 eta 1872-76. Anbiguotasuna ekiditzearren, Mikelek erabiltzen duenez, azken guda karlista esaerak ez du nahazterik. Katalanez, espainieraz, irudiz, baina euskara arloan bi bakarrik, ez da bastante espezialituak gara, baina errespetatu beharko historialariek esaten dutena.